2000 prestakuntza orduko erdi mailako mekanizazioa zikloan, mekanizazio prozesu mota desberdinak gauzatzen, makina erramintak erabiltzen eta programatzen, lortutako produktuak egiaztatzen, eta hauen zehaztapenak betetzen ikasiko duzu. Kaixo, Lorena Otizena eta mekanizazioa ikasten ari naiz, Barakaldo lanbide heziketa ikastetxean. Batez ere, praktikoa den ziklo honetan honelako jarduerak egiten ditu. Formazio duala egiten ari naiz, lan kontratuarekin eta soldata baten truke. Ikastetxearekin akordio bat duen enpresa baten. Nik Barakaldo lanbide heziketak, eta zuk?